egitura horiek la kompletiboari eta juntagailua edota bide, kausa eta medio hitzak gehituz osatzen dira. Nola nahi ere, la eta forma da gehien erabiltzen dena. Besteak oso erabilera urrikoak dira. Kaixo, Mikel. Zer dela ta zarata hori? Zer gertatu da? Ez aldakizu. Ez, zuk bai ala. Bai, hauteskundeak direla eta kale guztiak hankaz gora jartzen ari dira. Badakizu. Bai, beno, jakin ez, baina sumatzen dut. Eta, zer dela eta zaude hemen? Ez altzen nuen kongresura joan behar. Kongresura? Kongresura? Itokinak direla medio, areto guztiak urez gainezka daude. Eta bilera guztiak bertan bera utzi behar izan dituzte. Itokinen gatik, hau marka da gero, gogoratzen alduzu. Ia zelurra zela kausa, errepide guztiak itxi eta bertan behera utzi zuten kongresua. Aurten itoginak direla eta. Ez dakit. Zeagatik eta zeharren baliokideak dira. Eta aditzizenari agatik eta harren erantziz eratzen ditugu. Esanaiaren aldetik, kausaltasun mailaren gorena adierazten dute. Lakoren parekoa eta zuzen-zuzenean zergatik galderari erantzuten diote. Ez dakit zer duen mutil horrek buruen. Argi dago, arreta ez jartzeagatik galdu duela. Ados nago, mesede bat egitearen utzi genion, eta begira, odolkiak ordainetan. Nora jo orain argazki kameraren bila? Ez dakit, baina uste dut bilatzen saiatu beharko ginatekela. Ez duzu uste? Saiatuko nintzateke, baina ez dakit, nondik hasi? Joan alzara galdu zuen tokira. Egia esan, ez. Handik hasi behar da, Mikel. Araino ez joatearen diru eman nuke. Barkatu esateagatik, Mikel, baina alfer galanta egina zaude. Ni pres nago arakatzen hasteko. Honegiak izateagatik gertatu zaigu. Bai, eta argazki kamera galtzeagatik hainbat lan galduko dugu. Beste bat erosi behar dugu lehenbailen. Bueno, nahikoa da. Bilatuko dugu argazki kamera bai ala ez. Bai. Negar egiteagatik ez zigute ordainduko eta. Andarri deituko diot. Honegiak izateagatik gertatu zaigu. Egitura hauek sarritan galdegai izaten dira. Halakoetan perpaus nagusiko aditzaren aurre-aurrean jarri behar dira. Egitura hauek helburuzko perpausak egiteko ere erabiltzen dira. Zu ikusteagatik etorri naiz. Edo zer egingo zenuke txibia bat lortzeagatik. Lagunekin egotearren hurbildu naiz.